Kaixo, pertsona guzti hauei bidali nahi diet mezu bat personalizatuta esateko noiz bildu nahi dudan haiekin eta bere seme-alabak zer atera duen maten, euskaran eta gizarten. Zer egin behar dut? 22 mezu idatzi eta bidali banan-banan? Ez, horretarako gehigarri bat dago eta esango dizuet nola erabili. Lehenengo pausoa, kalkulo horri batean izan behar duzu informazio osoa eta batez ere posta elektronikoaren helbidea. Behin hau eginda, instalatu behar duzu kalkulo horri honetan gehigarri bat. Gehigarri honek Yet Another Mail Mergek du izena. Nik instalatuta daukat. Zuk zuri ez bazaizu agertzen, eskuratu gehigarriak. Eta bilatu. Hau da, gorria dena. Nik instalatuta daukat, baina zuri doakoa agertuko zaizu, instalatu eta betiko baimenak baimendu. Behin instalatuta, ireki posta elektronikoa eta idatzi zirriborro bat. Eta zirriborro horretan idatzi kaixo, eta gakotxo hauen artean gurasoaren izena. Zergatik gurasoaren izena? Begira, zerrenda honetan zutabe honek gurasoaren izena du izena. Ikaslearen izena, mate, euskara, gizarte eta bilera, ez da? Dira zutabeen izenak. Hemen jarraitu idazten. Zurekin bildu nahi dut data honetan. Bi gako eta bilera. Zergatik bilera? Zutaberen izena delako. Honek esan nahi du, honekin data honetan bildu nahi dudala. Eta horrela jarri izenburua mezuari, baina hartzaileak utxik. Berriro hemen gaude, eta orain gehigarriak, Yet Another Mail Merge eta hasi Mail Merge. Berak egingo du bera bakarrik prozesu osoa. Ez egin kasu, ze doako bertsioa nahi dugu, hau bai, bakarrik 20 laguni aldi berean, baina doakoa denez jarraitu. Eta, kasu honetan, bidaltzaaren izena ni izango naiz, eta zirriborroa nola du izena? Bilera du izena. Orduan bai, zirriborroa da bilera. Eta hau utzi aktibatuta, esango dizuet orain zertarako. Oso ondo, posta bidalketa, bidali. Hasi da mezuak bidaltzen. Bukatu da, egin du, ok. Hau da, lehenengo zerrendan agertzen den lehenengo aitaren posta elektronikoa, bilera. Irekitzen du eta begira, datuak personalizatuta daude. Informazio zehatza da, modurik errezena, bidalketa masiboa egiteko, baina personalizatuta. Bueltatzen bagara, helbide hauek faltsuak zirenez, uko egin du, ezta? Baina hemen klikatzen badugu, esaten digu noiz ireki duen aitak, kasu honetan, mezu hau. Horrela ere, jakin dezakegu nork ireki duen mezua eta nork ez. Hori bai, gogoratu, doako bertsioan, bakarrik, egunean, 20 laguni bidaltzea daukagu mezua. Eskerrik asko, agur!